Primeran, fe bat. 95, 12. Biologo botazalea. Eta gaur gurekin lehenengo itaunerako pres urtzi goiti, arratsaldeon, zumuz? Bai, arrastion, Eleder. Eta lehenengoa badakizu, ohikoa egiten duguna, zeure buruari buruzko zerbait kontaiguzu, aurkeztu nor dan urtzi goiti. Bueno, urtzi goiti Leio Astarra da, 51 urteko Leio Astarra, eta izetez profesionalki biologoa, eta gaur egun Gasteizen dabil ingurumen zientzietako graduan, irakasle moduan. Biologoa eta batez ere, zentratuta bere bizitza profesionala edo saguzarren ikerketan. Orduan, hor ingurumen zientzietan, zoologian inguruko irakasgaiak irakasten ditut, eta orduan, naturarekiko lotura hori edo bai profesionalki eta bai maila pribatuan ere mantendu iten dut, ez da? Beti lurrari lotuta eta beti izan zara naturzale, pentsatu genke txikitatik izan dozula oso urre landa edo lantzarrak. Bai, ni beti, egia esan da, pisu baten bizi zenaz, pisu barruan gitxiten egonaz. Beti ukizen dugu baserri munduagaz, eta familia dana baserri mundukoa da, eta beti egonaz lurrari lotuta, ez da, eta lantzarratatik txikerrerik, txorik ikusten, naturagaz beti bizi izen dut nire gazteri eta gaztaru dana. Eta zeuzer ikasi behar zanean, argi ukindozu beti, alde horretatik izan behar zela, karrerak itekotan. 3, 4, 5 urtegaz marraztuten duzen gauzak animaliek izetezin, eta orduan hortik aurrera erabaki hartu behar izan endunen, 18 urtegaz, 17 urtegaz, argi ukinen duen biologia izetezala neure bidea, ez da? Eta atera bideolanen lan postua aiteko gaur egun, zauke unibertsitatean irakasle egiten dozu, izako ditu beste batzuk gaurko munduan? Beste dozen zientzia arlo bezala oso zabala da. Ez da bakarrik natura edo mendian beharreitean, nire kasua hori da, zientzia mundu oso zabala deko, hau da, teknika molekularretatik, biokimikara edo ingenieritza biokimikora. Orduan, beti izaten da munduan. Ez da, mundu honetan dauz botazaleak eta batazaleak. Barruan gure denak egon edo kanpoan gure denak. Eta nire kasua izan botazalea, beti zenaz, eta bota jantzit eta beti basorantza. Aipatu osuz eta teknika molekularrak, eta ingenieria biokimikoa, eta orso batzet da, azkena barkaetan, zientzia beste aldeetan izan dako eta bakileen asmakuntzak eta zientzia alde hau ere, biologia asko eraldatu dauela. Zelako gauzak etorri zaizkizu, zelako jauziak? Gure mundua, beste eusien mundu bezala, nik neure ezagutzen dut ez da, eta orduan, biologian mailan berrikuntza ikaragarriak eta teknologikoak egon direz azken 10 urtetan, zesangotez, oin 40 urte konpara dute, 10 urteko epean alde ikaragarria da, edo 5 urtekoan, hau da, zientzia egunerik egunera egiten da, eta berrikuntzak eta teknika barriek egunerik egunera, orduan horrek eskatzen dozku beti egunertuta egon bergarez, beti egon bergare artikulu berriak irakurriten, eta agertzen diren publikoki egiten diren aurkikuntza horiek horren gainean egon bergarez, ez da? Eta alde hortatik, gu nire ikertaldean, hori, mendian nite duan, batez bela ikertaldean, saguzarri buruz ikertzen dugu,